Olinpiadetan hainbat proba zeuden, lasterketak, oinez naizaldiz, jaurtiketak eta borrokak. Borrokak esaterako zaletu asko zeuzkan. Jaurtiketei dagokionez disko jaurtiketa kirol ospetsuenetako bat zen. Jabalina jaurtiketa ere oso kirol ospetsua zen. Baina normalean ez zen oso larria izaten. Oinezko lasterketak estadio izeneko eremu batean jokatzen ziren. Lasterketa pista 182 metro luze zen, eta haren inguruko aldapagaletatik 40.000 ikusle inguru ikusitazketen lasterketak. Sariak olibondoen adarrez egindako koro xumeak ziren.
Hala ere ohore handia zen Olinpian garaile izatea eta jaioterrira itzultzean herrikideek harro hartzen zituzten atleta garaileak. Borrokan irabazlea Korintoko Afrodita izan da. Disko jaurtiketan irabazlea Atenaseko Zeus izan da. Jabalina jaurtiketan irabazlea Espartako Apolo izan da. Lasterketan irabazlea Tebaseko Dioniso izan da. Kirola ez da soilik txalo txaparra da, eta irabazleen pozeta aldara. Gabarrak etxalean aldu gure arara, guztio garekena parte hartzea da. Hello everybody, next year Olympic Games will be in London and I'm here to invite you. Everybody is welcome to take part in our Olympic Games. Thank you very much and I will see you in London. Baina haunatik etorri da eta zede Montresatin ari da norbaiteko aldak ingelesez. Bai, esan du datorren urtean Londresen ospatuko direla Joku Olimpikoak eta hona etorri dela guri gonbidatzera. Agur eta Londresen ikusiko gara.